Musikak kantua behar du. Kanturik gabe ez dago ezer, airea. Eta horixe zen ertzainakek zeukana, kantuak, asko eta onak. Zeregin horretan ordea, Josu Zabala aritzen zen nagusiki, taldeko liderra. Bai kantuen doinuez, bai kantuen hitzez ere. Sormen ikaragarri erakutsi zuen Zabalak ertzainaken 15 urteetan. Normalean nik ideiak eramaten dituen puntu bateraino nahiko helduak eta gero guztion artean hori bai. Buelta asko emanda eta lantzen eta kriston lanarekin. Esan behar da oso langilea ginen. Gu musikari bezala oso eskasa ginen. Eta horreziatik sartzen genituen hainbeste ordu. Guk ensaiatzen genuen garaian ordu piloa egunero. Kantak, Josu egiten zituen kanta horiek, gaina ez ziren kanta errezak. Oso konplexuak ziren, eta, bueno, horretarako nik uste danon artean hor bai sortu gendula olako kolektibo potente bat. Gu heltzen ginen edozein herritara eta esatean bezala a campo contrario con el partido perdido eta irabazi egiten genuen. Ez dut ezer inoiz zuri esateko